Arratsaldeon, danoi. Streamingez ere ematen denez puntuan hasteko eskatu digute. Orduan, arratsaldeon hemen bildu zeraten guztioi, etorri zeraten hoi, eta arratsaldeon pantailen bestaldetik jarraituko dezuen guztioi. Gaurko solasaldia Koldo Mitxelena Lurteiko kluben barruan irakurketa taldearen segida moduan planteatzen dugu. Bigarren zikloa da, aurreko zikloan Arkaitzkanoren uru egiteko Bolondres Bila eta Andu Lertxundiren Berbelitzen hiztegia komentatu genituen klubetan, eta gero Idoia Santa Mariaren eta Andu Lertxundiren arteko solasaldia izan genuen. Eta azkenengo bi tertulietan landu ditugu hain zuzen ere gaurko solasaldiaren ardatza izango diren bi liburuak. Politeismo bastarta, Jule Goikoetxearena, eta Danele Sarriugarteren azkenengo liburua, beste zerbait. Orduan, aurkeztu egingo dizkizuet, eta zuzenean hasiko gara bien arteko solasaldiarekin. Handik hasiko naiz, zaharrenetik hasiko naiz. Jule Goikoetxea filosofoa, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Politikoen sailean irakaslea da, eta besteak beste, Lisipe pentsamendu feministaren, susaren baitako bilduma horren zuzendaria. Cambridgeko Unibertsitatean graduatu zen, eta Cambridgeko Unibertsitateko Journal of Politicseko erredaktore atxiki izan zen. Doktoratu ondoko ikerketa bekaduna Oxfordeko Unibertsitateko Europako ikasketen zentroan, eta Euskal Herriko Unibertsitatean, zenbat unibertsitate, Jule, gobernantza eta ikasketa politikoak masterrean zuzendari akademikoa izan da. Zutabegilea eta ohiko kolaboratzailea bai nazio mailako eta baita nazioarteko komunikabideetan ere, eta literaturara etorrita Traktatuz poema liburuarekin ezagutu genuen euskal letretan gehienok. Eta bereak dira, besteak beste, eta beste batzuekin batera, Privatizing Democracy, lau hizkuntzatara itzulia, Estallidos, 2021an argitaratu zena, Demokrazia Patriarkala, eta azkeneko liburu hau, Politeismo bastarta, lau egun, Angela Davisekin. Danele Sarriugarte Motxalez berriz, idazlea eta itzultzailea da, Elgoibartarra, herrikidea. Hainbat autoreren lanak euskaratu ditu, besteak beste, Mackenzie Wark, Angela Davis eta Roland Barthes bere ahotsean entzun ditzakegu nolabait, edo bere ahotsetik pasata entzun ditzakegu euskaraz, irakur ditzakegu euskaraz. Elkarrizketa sakonak egiten ditu Argia astekarirako jendeak sailean, Berria eta Pikara magazinekin ere kolaboratzen du, eta azken urteotan jendaurreko literatur emanaldietan ikusi ahal izan dugu maizekin batera, Popperra Afterra Utopia eta Kaixo Kariz emanaldietan. Hortaz gain, Forma Edukia podcasta egiten du Ibai Atutxarekin batera, Basilika plataforman aurki dezakezuet, eta bere argitalpenei dagokienez 2014an argitaratu zuen Erraiak, handik 4 urtera Azala Erre, eta berriki irailean argitaratu da beste zerbait. Eta aurkezpenak eginda, zer baino lehen eskerrik asko bioi gonbidapena onartzeagatik, eta proposatu nahi dizuet tituluetatik bertatik hastea. Iruditzen zaidalako politeismo bastarta beste zerbait, badaukatela tituluek eurek ere lotura beraien artean, edo lotu daitezkeela behintzat, eta dialogatzen dutela bi tituluek elkarrekin. Zuei ze esaten dizue batari bestearen tituluak, eta biak elkarrekin jarrita, politeismo bastarta, beste zerbait, politeista eta bastarta. Hortik hasi gaitezke. Hasiko nahi? Eskerrik asko da nahi etortzeagatik, eskerrik asko Uxu zuek oraindik ez dakizu, baina prestatu duzun gidoi ederrorrengatik, eta denei hau posible egin duzuen guztiei. Azteko, iruditzen zait oso izenburu ona, politeismo bastartak, oso katxia, oso itxasten da, eta iruditzen zait ontxari nintzen pentsatzen horretan, eta justo bi hitzek, hitz bakoitzak bere aldetik lehenengo eta behin, ez dakit, status quoaren edo botere jerarkiaren kontra egiten dutela, batetikan politeismoa,
ez, badirudi politeismoa edo hainbat jainkotan sinestea antzinarokoa da, ez? Politeistak zian, grekoak politeistak zian, ez dakize. Eta batetik iruditzen zait horri, ez? Bakarraren, bueno, gero, pasarte bat ere irakurriko dugu, eta justo aukeratu dutena hortik doa, eta pixkat monoaren aurrean poliaren zera hori, aldarrikapen hori, eta gero, bastartaren kasuan, justu orain hasi aurretik egon gara komentatzen, aber bastarta zer zan, ez? Eta orain ja ez da egiten, baina garai baten jendeak ez zauzkanean bi gurasoak, bueno, amaren aita ezaguna etzenean eta kategoria zegoen, bastardoaren kategoria, eta estigma bat ere bazan, ez? Eta orduan ez degula asko erabiltzen, baina jende batentzako izan dela bere bizitza markatu duen hitz bat. Baina degresio txiki hori esan da, pixka politeismoaren aldarrikapen hori bezala, bastartak iruditzen zait ere aldarrikatu dezakela pixkat purutasunaren kontra, esentziaren kontra, eta baitere, justu horrelako etiketa batez, bastarta izatea aldarrikatzen den zerbait bezala hartzea. Eta orban iruditzen zait zentzu hortan oso jule dela bi hitzetan, eta bi hitz poetiko politetan filosofia oso bat sartzea, ez? Orduan, hau politeismoa da, gainera bastarta da, orduan ez daki zeinen nundi datorren politeismo hori, baizik eta gero honek sortutako politeismo bat edo izan daiteke, ez? Eta gero lau egun nainela dibisekin. Ze gehiago esan, ez? Bai, hori da dokitzen dit. Niri justu ointxe esan duna beste zerbait da. Osa, esan da, bere izen buruan eretzako gainera, ikusi nuenean lehen aldiz, porque banekien, idazten zebilela, ez hitz egin da genuka, baina ez nekien izen burua. Ikusi nuenean, esan, ostia, eta gero irakurrita gero, dain zuzen ere horrelako bi hitz arruntetan sartzea ere, beste mundu oso bat. Kasu honetan, berriro, mamituko dena, erregistro desberdina daudelako, zikintasun hori dagoelako eta aldarrikatzen delako hori guztia, esan dezun hori guztia, baina haratago. Hemen literatura genero eta hitz egin dezakegu edo erregistroetaz, eta hori ikutzen diren hainbat gaietaz eta nondik ikutzen diren ere beste zerbait da. Zentzu horretan, hain zuzen ere politeismoa beste zerbait izan nahi duen moduan. Eta uste dut gaina azken denboran eta gun bilitatzen dugun mugimenduan gainera, gai honekin gora eta bera ibili gehala, eta azken jardunaldiak izan dira utopien inguruan, nola pentsatu beste mundu bat, nola irudikatu beste etorkizun bat, eta horretarako nola behar den beste zerbait, eta beste zerbait hori zer dan, iradokitzen duen eretzako gainera, izenburuak berriro bi hitz arruntetan, denbora guztian erabiltzen ditugunak, eta minuskulaz, eta letra xeez, minuskulaz. Gainera, letra xeaz. Beste gauza bat esanik, bastartarekin, orain esan dezunean, baitere literatura generoena eta beste, baitere hori izan daitekela, ez? Osa, azkenean ere, igual hibridotasun novela bastart bat izan daiteke, nimo novela mutante erabilide, baina igual endekorra novela bastarta esango diot. Eta, justu iruditzen zait, igual biek konpartitzen dutela, ez? Nigo goratzen naiz, Julek hau liburu hau prestatzen zebilela bidali ziala eta ez nintzala iritsi irakortzera, irakorren noan ja gero liburu formatuan, baina nik naukan buruan hori zala Angela Davisekin egon zala lau egun Bartzelonan eta oin liburu bat egingo zuala. Ez dakizen bat, gero komentatuko du ez, 5 egunetan edo ez dakizen bat egunetan idatzi duan, baina. Eta bai, eta bapatean da kronika, no baina gehiago, pixka gehiago da ez. Broma ematen du baina. Baina ez da askoz gehiago ez da izango. Eta bai, izan zan hasi zinela lehenko kronika egiten, eta bapatean, ba hori, osa, ez dakit nola esan, kronika badago, kontatzen da Angela Davisen biltzarretan kontatu zuan, eta hori guztia, zegoen esan fira literalen, edo fira literaleko zera hori, baina aldi berean oso liburua berere bastante bastarta da, orduan igual biak dia bastartak. Bai, izan zitekela ez, novela mutante bat eta politeismo... Osa, ez politeismo mutantea eta novela bastarta. Bastarta, bai. Bietarako balio zu. Lehen azten zait esatea, gaurko solasaldiari titulua jarri diogula gure literatura bastarta. Eta, hitzein godegula bastarta den edo ez den, edo nola izan daiteken bastartagoa. Baina, horra iritsi aurretik,
Igual hainbestetan galdetu ez dizueten zerbait galdetu nahiko nizuek ebintza jende aurrean. Eta da, zuen irakurle, idazle, ibilbideaz zerbait kontatzeko. Niri asko interesatzen zaidalako nola sortzen den irakurle bakoitza. Gertatzen dira, gauza batzuk igual eman egiten zaizkigu, beste batzuk topatu egin behar ditugu, beste batzuk kasualidade sartzen dira gure bizitzan, eta kontatuko zen igukete nolako izan den zuen harremana irakurketarekiko eta idazketarekiko umeak zinatenetik gaur egun arte ahalik eta laburren, ze autoreri eta ze referenteri segika egin duzuen bidea egin zareten irakurle, egin zareten idazle, eta zeintzuk izan diren bide horretan marka utzi dizueten autoreak, irakurketak, pertsonak, ingurukoak, autore ezagunak izan gabe, eta mundutxo honetan nola eragin duen horrek zuen idazketarako bide honetan. Ni hasi behar naiz, eske galdera hau, a ber. Nahi bazu ni hasiko naiz eta beste baten zu Venga, hasi. Lehen guzteluan galdetu behar zen, lehenera irakurketa ibilbidean, etorri zaiteko gora, gero baiten nola zuzo duen hemen, eta zuere, bai. Etorri zait gogora, ni irakurle egin nintzen, asko aspertzen nintzelako, umetan, eta bakarrik denbora asko pasatu nualako. Eta gogoratzen naiz, uda baten, jo nintzala, nire izebak dauka udako etxe bat deban, Elgoibarko ondokorrean, eta jo nintzen ara, eta eraman nituen liburutegian hartutako igual 10 liburu. Eta, karo, dena flipatzen nahi zian, nire izeba eta osaba, nire lengusuak, eta bai, eta irakurren ditun pile bat, orduan, dakat asko irakurtzen entzea hori bastante gaztetxo nintzen. Evidentemente, nire etxean, etzan gauza bat gaitzetxia, baina etzan ez da ere gauza bat super bultzatua. Orduan oraindik oso nire aldetik egin duten, neure kasa egin duten bide bat esango nuke bazala, ez gero gainera nire inguruan musikazaleak eduki ditudan bezala, eta adibidez musikaren kiko zaletasuna askoz taldean nago edo ere ikideten bezala, irakurketako ez egin beste. Eta gero, oinarte jarraitu dut. Orain lagunekin ere bai. Aitortu behar dizut irakurle taldean kontatu niela. Hau ezenek izan, uste nuen zenek hori ez. Kontatu niela, niretzat errebelazio bat izan zela zu ikustea liburu dendetan mugitzen. Ze Danelek oso gaztea izan da ere nik ikusten nuen ulertzen zituela liburu dendak. Eta bazekiela autoreak elkarrekin lotzen. Nik ez nekien zerbait. Eta esaten nuko, nire liburu artean ibili naiz bizitza guztian. Etengabe irakurri dut, baina ez nituen kontrolatzen korronteak zer irakurri behar zen. Hainbeste daude, nola egingo bide hau. Eta hortan eretzat beti izan zera itxasargi bat, eta dilerra, ere bai ez. Uste Julerentzako ere bai ez, momentu batzuetan bintzat. Eta gero, beste anekdota txoro bat kontatze aldera, Madrilen... Makurtzearena? Bai, kontatu hori. Madrilen liburu denda batean sartu ginen, eta argazki bat egin nion Daneleri, horrela, makurtuta zegoen liburu batzuen aurrean, eta argazkia bidali nion Danele Sarriugarte liburuen aurrean bakarrik makurtzen da. Eta uste, badaukala. Bai, eta hori, eta gero pixkat autoreak edo aipatzearen, gero egia da lanerako irakurtzen hasi nintzanetik, nire lana basikamente irakurtzea eta itzultzea, gutxi irakurtzen dut pixka bat kaotikoago. Eta gero ze autore markatu nauten, ez dakit esaten hau esan. Pilo bateke, baina lehen, orain, Laiulek aipatu duan, David Foster Wallace aipatuko dut. Beste zerbaiten ere aipatzen dira bat. Beste zerbaiten aipatzen dian pilo bat, Ani Arno, ezakit Amaia Lasa, eta gero Maggie Nelsonen liburuak bai pila bat, eta gero esango nuke nire komunidadean dauden idazleek pilo bat. Irakurtzea, eta eukitzea elkarrazketa horiek euskera zeren eretzako oso aberasgarria izan da. Eta hori ez de prestatu galdera hori, orduan ez dekarri izenik barkatu. Jule, eta zure kasuan? Saiatu naiz prestatzen, baina zan, neri 3 momentu bai etortzen zaizkite txikita nola, oso argiak direla nire lehen diarioa, oso itxusia, txikia, arroxa eta morea. Gero, kuaderno potolo haundi bat oparitu zidatenean lehenengo aldiz. Potoloa handia eta dena zuria, bila handi horiekin, ez?
Da, como, ua! Eta hemen jartzen detena errealitate bihurtu daiteke. Hori da, eskolan agenda eman zidaten lehenengo aldian bezala. Eskolan, hirugarren mailan lehen, ematen zuten uste ja egutegia, eta horrez, egunak markatuak eta dena zurian. Eta, esatezu, hori idazten dezuna, gero gertatuko da. Ez que es la hostia. Ez orduan da kontrol bat, eta da sorkuntza eta bizitza eratzeko mekanismo eta tresna ezinbestekoa. Osea, zuri dagoen horri bat, ez? Eta gero, nire lehen periodikoa. Lehena eta azkena. Eta oso txikitan, izan zen, goratzen ez nire lehen diarioa 89koa dela. Gero, kuaderno potoloa izango nituenik 7-8 urte. Eta gero, periodikoa ere, 10 urtekin edo. Periodikoa zergatik hor influentzia handia eduki dute noski gurasoek. Ez ama kazetaria zen. Baina, zure lehenengo periodikoa esan nahi zuk idatzen zenula periodiko hori. Bai. Albisteekin ez... kontau, mese. Albisteekin, efectivamente. Eta extraterrestreak, eta astronomia, eta ez, momentu horretan... Buladak, zeuden ja, zeuden ez. Buladak agertuko dira, 19 urte nituenean Berlinen idatziko duten novela batean, ez, La mítica novela de Jule. Ez da nahi ez argitaratu, eta ez da nahi ez argitaratuko horrela, ez egin nuen moduan, eta hor agertuko dira lehen aldiz, Buladak eta Jainkosak eta dana, eta bi pertsonaje daude hor, etorkizunean aterako direnak segurazkin, ere urrengo novelan, edo urrengoan, nork daki. Baina egia da nik literaturarekiko erlazioa izan dela beti askoz ere, hau da, txikitatik idatzi nik literatura, idazten dakidanetik, beraz, niretzako idaztea, ez da horren bestea plazerra edo beharra edo da hitz egitea bezala, osea nik ikasi nunean idazten, ja idazten hasi nintzen. Eta orduan, hori egiten dut beti, naiz eta gero ni ikertzaile naizen profesionalki, zeneri ezagutza mota batek asko, ez, plazerra handia ematen dit, baina nik literatura urtero idazten dut, ez, naiz eta gero ez argitaratu ezer, edo, baina badago normalean hilabete, normalean oso agobiatuta nagoenean gainera, literatura idazten duten, ez? Novela horren parte izango den novela fiktizio hori, esan nahi, ez? Porque gero, batean egiten dut hau eta hartzen dut novela horretatik adibidez Buladak edo dana dalakoa, ez? Eta gero, nik bai kontuatzen naiz gainera, batez ere Danelerekin nagonean, Danele entzute denean, ez? Nik ez daukat, bidia ematen di gainera, erlazio hori liburuekiko, eta gero literaturarekiko adibidez, Fikzioarekiko. Fikzioarekiko esan nahi dut. ez fikzioarekiko, liburuekiko. Liburuekiko. Liburuekiko oroar. Manejatu da liburuekiko oroar, eduzia, dana, hori da, dana, eta esan dezuna. Bai, gukera pixka bat, Para nada, eta horrek erakartzen hau. Eta gero literaturarekin gertatzen zait, nik naiz eta idatzi, beti literatura, filosofia baina gehiago, nire erreferentziak filosofa direla. No puedo evitar. Bai, ni pentsatu dut, esaten ditunan, badaitut izen batzuk eta petxe hasiko da. Nietzsche. Hori da. Esan behar da Nietzsche ere filosofo literario xamarra, oza, esan nahet, daukate zuen filosofia estilo... Hori da, poetikoa hori, ere. bai. Ez, nire izaten dira, filosofian poesia egite dutela eta poesian filosofia egite dutela. Bueno, pues, bai, orduan, batez ere hori referentziak eta gainera askotan gizonak dira eta misoginoak, osea, esan nahet, ez? Bueno, hori ere oso interesgarria zertaz eritz egiten dezu, ez? Horregatik ez diezu lauko egiten, ez? Hori da Borges ateratzen da hor, Borges, osea, ultraskuindarra, osea, iruditzen zait, onena. Onena. Gainera, diferentzia. Orduan, bueno, neri hori gertatzen zait, ez? Neri obra asko gustatzen zaizkit eta nik asko ikasi dut etxaiaren gandik, beti, eta orduan horregatik esaten dut askotan, ez? Kontuz, ez murriztu dena, hori monotismoa izango litzatik ez murriztu dena, kriterio edo irizpide bakar batera, ze orduan ez zer gabe geratuko gira, ez? Eta orduan da, bueno, niztasun da komplexutasun horretan, hartu balio zaiguna, gure helburuak gero erdiesteko dana dalakoa, ez? Eta guri plazerra ematen digun hori egiteko, ez? Alicia Valdesek ere justo elkarrezketan hori esatezuan, ere irakurtzeari buruz olako bere kasuan berak ez Lakana aipatzen zuan, ez? Esaten zuan, pues eski igual gauza batzuk interesatzen zaizkit eta ez diot zertan uko egin hori irakurtzeari bakarrik bere ideietako batzuekin adibidez ez nagolako ados edo ideia horien ondorioztapen batzuekin ez nagolako
Ados, ez? Bai. Gainera, nik uste dut ez, literaturak igual beste, ez dakit, tortintzen zinemaren aldean edo ez, niri literaturak bai uste dit nahi deten neurrian eta nahi deten moduan harremantzen hor dauden ideiekin, ez? Ez da hain, Bai, ez dago hain estu hartzen edo, bai. Bai. Bueno, galdetu nahi nizuen, bi liburuek daukate kutsu kolektibo haundia eta lotura haundia borroka transfeministarekin, eta galdetu nahi nizuen, komunitate hoien bizimodua, parte zareten komunitateen bizimodua, eztabaidak, bizi estrategiak, maitatzeko eta borrokatzeko moduak literaturan islatzeak zuentzat ze garrantzia daukan. Edo, bai, nolakoa den bide hori? Bai, nik hori nahi nuan egin. Uste hori daukadala esateko eta ni nire gertuko gauztatik abiatzen naiz eta hori da nire realidadea. Eta gainera, bai nahiko nuke esan, zehazki, bai alegin bat zegoela eta nahi bat zegoela eta helburuetako bat zela komunidade hori ere islatzea, ez? Ez dakit, batzutan literaturan edo fikzio lanetan izan daiteke pelikula bat ere bai oso individuora eramaten da, eta baita ere pertsona bati buruzko historia batek egin dezake oi hartzun beste gauza batzutan, ez? Baina ez dakit, nahi nuan hori agertzea, horrek elikatzen hau. Ez nuke esango, garrantzia daka, baina ez da garrantzia dakala da, ez hori da guana. Horixe dago, ez? Eta holako agian politismo bastarda bezalako liburu baten, Angela Davisen txarla horiek abia puntua behintzat dan, final literalera jutea da ez dekizu, igual hori asko zerreixago sartu dezakezu, ez? Edo Julek egiten doan, gero aipatuko betenez kontzeptua osartuko, Juleren polirikan ere asko agertzen da hori edo erreixago sartzen zaigu, ez? Baina niretzako ere bai zen erronka bat literaturan hori ere sartzea, eta gero baitere Iratxerretolazak askotan entzun izan dio dalako hori, ez? Gutxitan agertzela, emakumeak agazten dianean agertzen nobeletan baita ere, emakumeak eta genero disidente, batez ere emakumeak izan dira, baina, bakardade asko ikusten dela, ez? Eta ni ez naiz batere bakarrik, aldi berean bakarrik egon ez, baina naiz batere bakarrik egon. Eta hau ez da batere bakarrik sortu, ez bakarrik beste jende baten referentzia daudelako, ez? Baizik eta baitere dagolako komunidade hori, eta eske jakintza batzuk ez dira nereak. Nik hitza jarri dizkiet, baina ez dakit, bueltatzeko modu bat da, ez? Popperraren testuan askotan itxera egin genunean eta askotan jandari esan dien, eske hau zuena da, ez? Boiotopaketan egin nuen, esan nuen, hau da zuena, gurea. Baina hortik egin dut pixka bat, ez? Bai. Esan barren zuen asko gustatu zitzai dela atzo argitaratu zen Itziar Ugartek egindako berriako elkarrizketa horretan, nola, ondo esatete, baina nola esaten zendunez, pertsona batzuk gu ez bezala bizidirela ikusten dugunean, edo askotan normalan gainera da normatik kanpo, ez, ikusten ditugunean, norma barrutik pentsatzeko modua izaten dela zer provokatu nahi dute, ez? Zer demostratu nahi digute, ez? Eta nola esaten zenuen, ez? Eske ez dago zuretzat egina. Ez da zerbait provokatzeko, eske pertsona batzuk horrela bizi gara. Eta horrela disfrutatzen dugu, eta hau da gure modua, ez? Eta nik adibidez hori asko ikusten dut liburuan ere badagola proposamen hori, hau da, ez da uste askotan egiten zaizkigun irakurketak diala, ez badirudi erabat, eta gainera gaurain Jule entzuten dut, badakit provokazioa ere asko gustatzen zaizula, ez? Baina batzuetan interpretatzen dirala gure lanak provokatzailetzat eta hasieratik pentsatu egongo balitz bezala, ez? Edo erraiak argitaratu zanean, edo ez? Hau eginda, ez dakit, urrikara bat sortzeko, edo zu provokatu nahi dezulako ez dakiz zer, eta gainera... Zu provokatu nahi dezu mundua ez izate horrelakoa, horrekin ez zaude ados, orduan igual, karo, hori transmititu egiten da. Nola baitere iritsi egiten da. Baina ez da, helburua ez da ez dakiz zein harritzea edo... Ez zen den hortan pentsatzen ez dakit hori zen, baina... Esatea nik ez dakit galdetu gote dioten noiz bait atxagari adibidez, gizona bere bakardadean provokatzeko da, edo gizon zuri heterosexualitatearen komunitatean, ez? Gertatzen dena jakinarazteko idatzi dezu liburu hau, ez? Ez, porque ez unibertsalak dira, ez? Eta komunitatea beti da
bestea, komunitatea beti da, transkomunitatea, komunitate digitua, beti da, botererik ez daukana, subalternoa, esango genuke, hori erabiltzen da, edo komunitate linguistiko minorizatuetan, euskal komunitatea, zenbait zentzutan, zenbait kontestutan gainera, ze askotan euskal dunei, euskeraz idatzi dutenei, etzaile galdetzen, euskal komunitatearen bizitza ezagutzera mana etzenun? Ez. Orduan, hori hasteko interesatzen zait asko, galdera honetan alde batetikan komunitatearena nola erabiltzen dugun, gero nik ez ditut egiten gauzak provokatzeko, sekula ez ditut egin gauzak provokatzeko, provokatzen dute gauzek. Baina nik ez ditut egiten provokatzeko, ni horrela bizi naizelako, nik horrela pentsatzen detelako, eta hori zuri provokatzaia iruditzen zaizu berriro, niri normalitatea provokazioak eragiten didan bezala, edo amorrua eragiten didan bezala, edo mila gauza eragiten didan bezala, orduan, beti da, gure bizitza edo behintzat ez, nire bizitza bai da zentzu horretan eta nire bizit modua dutenek esan nahet, ez, nik bakarrik, da gauza estruktural bat. Bestea den hori, denbora guztian egon behar du justifikatzen ez bere txikitasun horretatik, eta gero hori aterako da ere zaurgarritasunarekin asko gustatzen zaidala zea, justifikatzen egon behar du bere existentzia denbora guztian. Eta bere existentzia beste batekiko gainera, ez? Beste batekiko, eta ez da, ez gure bizitza daukagu, ez da, zu ez zaude, ez zea sartzen, zeateatzen, ez zaude gure kosmobizio honetan, edo ez zaude gure joko honetan, edo ez zaude gure berdintzait, ez? Bizitza mota honetan, ez? Eta gure arteko elkarrizketak dira, eta hau askotan gertatu izan da ere, zineman eta artean eta oro, ez? Emakumeen arteko elkarrizketak normalean beti izan direla gizonen ingurukoak, ez? Eta egiten duten guztia da gizonengatik, ez? Eta militatzen zuten edo, ez dakit, edo etan sartzen ziren nobioengatik edo egiten zuten, ez? Beti da gizonak hor egon behar du denbora guztian, ez? Gizona esan nahet, maiuskulan, ez? Gizonek, baina gizona zea moduan. Eta orduan, hori, nik uste hasi gaitezkela galdetzen, ez? Idazle askori, ez? Provokatzeko idatzi duzu, ez? Aitak, dakizter egin duela, ez? Bai, eta gero nik uste badagoela, hau ez dago gidoian, baina literaturaren ulerkera bat, ni behintzat ez natorrena bat ere bat, eta da, behin Sara Mesari entzun nion, nola galdetzen zioten askotan, zer esan nahi zenuen ipuin honekin, eta beraz hartzen zuen esken, eta galdera okerra da, ze galdera horren atzean dagoen ideia da, idazleak badaukala zerbait oso garbia transmititu nahi duena, eta nolabait nahi duela mezu bat uler dadin, berak ulertzea nahi duen bezala, eta orduan sortzen du olako trampa bat, izan daitekena ipuina, novela edo dana dalakoa, hartzaileak uler dezan berak hartzaileak ulertzea nahi duena, eta berak esaten zen, literatura ez da hori. Ni sartzen nahi zenean, berdin zait, zerbait eraikitzen, idazketa lanarekiko idazten dugunok daukagun harremana, normalean askoz ere konplexuagoa da. Eta ez dauka inbeste zerikusirik, gauza zehatz bat provokatu nahi izatearekin ez dakit nori. Ez hori gehiago iruditzen zaitela kanpotik egiten den irakurketa bat, betikoa ez, sailkapen batzuk egiteko eta jerarkia batzuk esortzeko, gero hitz egingo dugu jerarkia ez ere, bitorri zaite burura. Urrengo galderara pasako naiz, kolektibotasuna aipatu dugu, eta iruditzen zait, Danelek esan du ez hau ez dut bakarrik idatzi, ideia hauek ez dira nireak, nik esango nuke jakintza hau ez da nirea bakarrik, ez dagoela jakintzarik, norberarena, individuarena denik ez existitzen, ez? Baina zentzu horretan ere kolektiboak direla oso modu agerikoan, Juleren liburuan Fira Literalen Angela Davisek, Bandana Shibak eta Sara Ahmetek emandako hitzaldiak edo elkarrizketa horiek ez irakur ditzakegu eta beraien pentsamentua irakur dezakegu hor eta horiekin batera irakurri dezakegu hoteleko garbitzaileekiko harreman horretan sortzen den pentsamendua haiek esaten dutena, lagun porrozalek komunean edo marihuana lokal horretan esaten dutena eta dena dago uztartuta, eta beste zerbaiten ere, ikusten ditugu hainbat idazleren aipuak, ikusten ditugu lagunak, bibliografia oso zabal bat, eta eskertza oso zabal bat, ez ba, nolabait afektuen eta pentsamentuaren sareak, ez, erakusten dituna, eta bi liburuetan oso harreman estuan, esango nuke erudizioa eta tabernazuloa eta akademia eta informaltasuna eta
eta kaleko hizkuntza eta deialdietarako hizkuntza jasoa eta parte garen lenguaia, hizkuntza eta komunikatzeko modu diferenteak materia eginda edo. Bai. Zein da galdera. Ez, baina oso ondo esan duzu, ez dakat ezer gehitzeko egia esan. Bai, oso... Eske hori da, esan dezunean agertzen da akademia eta agertzen da taberna azul bat, esan berzen hori xegera, ez? Osa, bai... Urrengoa galdera bat egin gehizut. Ez, aprobetxatuko dut gehitzeko gauza bat lehen esan dezuen horren arira eta berriako elkarrezketa ipatu dezulako. Egia esan ni erantzun horiekin geratu nintzen pixkat, zerutzen oso gauza basikoa, egia esan hori esatea, baina bueno. Eta buruan naukana, eske Julek esan duanean, aparte bestiarekiko kontu hori oso klabe iruditzen. Nik hor ez duan adibidei jarri, baina ni buruan naukana zan, ze, bai, ni pertsona queer bezala, ez dakize, bai, eta violentzia batzuk hor kontatzen dira, baina zu Donostin pasatzen zera Tabakalera pareko plazatik, eta daude hor hainbat pertsona orokorrean diala edo Maroko edo Algeria edo horrelako herrialdetatik etorretakoak, eta daude hor egonian, eta hori sekulako mehatxutzat hartzen da, pertsona horiek dialako, eta gainera, bestea beste nik adibidez ez dut ulertzen zeidean esaten, orduan ezin dut jakin benetan zertan nahi dian izketan, baina hizkuntza ere hartzen da mehatxuzko hizkuntza bat bezala, eta askotan dago begirada hori ez zer egite dute hor. Egonian daude, ez dakit igual eta kultura batetikan, hartzen dezunean plaza ez danean, konsumo moduan ez danean, eta ez bazera fatxa, hor dauzkazu segurtasun indarrak zure gainean, ez? Orduan, nik adibidez adibide hori naukan buruan, egia da baita ere beste bizimodu batzuekin ere gertatzen dela, baina horregatik zean oso nabarmena hori hartzen dugu mehatxu moduan, eta hain justu ere, bai, hitz egingo dugu gero, baina bai Sara Amedek eta bai Loren Berlantek ere aipatzen dute hori bestea mehatxutzat, bestea beldurgarritzat, bestea ez komenigarritzat edo zuk esango zenuken bezala enbazu egiten duan pertsonatzat hartzeak zer esan nahi duan, ez da horre ditu implikazioak oso sakona, hori nahi nuan gehitu ez, eta da besteakiko ez da, uste dezu dela zerbait egiten zuri, eta igual dago hor, eske auskalo, zertan nahi dan, ez? Eta gertatzen da baita ere beste disidentzia mota batzuekin ez, baina niri hori gaur egun kalean, ni orain azkenengo urtean egon San Franen bizitzen Bilbon, eta da super nabarmena, super nabarmena, eta ni hor, desde luego ez nahi sentitzen, privilegiatua sentitzen naiz. Niri hor, poliziak ni bezalako pertsona bat, nire gorputza babestu egingo luke, ez? Eta zaite Mackenzieren liburuko estena. Bai, karo, hori da, bai. Mackenzie Warken Danelek itzulitako, nola beti aldrebes esatik. Maitasuna eta... Sexua, dirua eta eriotza, edo aldrebes. Maitasuna eta dirua, sexua eta eriotza. Eta hor badago estena bat, Mackenzie pertsona emakume trans moduan, ez? Bere semea uste dela, semearekin edo ondorengoarekin, dijoa kalean eskutik helduta, eta momentu baten disko bat saltzen edo saiatzen dira, edo norbait juten zaio, arrazializatua dena, eta bera momentu horretan konturatzen da poliziak bere alde egingo lukela. Eta, nik uste badela ez, ze zorroztuta eukitzea sentsore guztiak esateko. Momentu jakin honetan... Piskatu ubikatuta egotea. Nor dago privilegioan, ze, klaro, danok jasan ditugu violentziak batzu beste baino gehiago, baina momentu jakin bakoitzean estena ikustea eta esatea, baina orain violentzia legitimoa noren aldean, noren alde jarriko litzateke, ez? Niretzako hor garrantzitsua da, askotan akademia eta kalearen artean egiten den diferentzia honetan. Hemen alde batetikan kontua da eliteak gorroto duela, bekoak, edo bekoek, demostratzea, jakituria, ez? Suposatzen da, elite akademiko batek duen jakituria oinarritzen dela indarkerian. Eta orduan hau gorroto dute. Eta niretzako horregatik taberna zuloak dira garrantzitsuak. Ze jakituria sortzen da taberna zulotan, berdin zait mendian, berdin zait lantokian, militatzen, etxeetan, sukaldeetan. Eta orduan
beti izan da printzipio bat, ekidin ezin izan detena alegia, ez da etika ulertuta abstraktuki, baizik eta niretzako oso garrantzitsua da bizitzeko eran berriro, demostratzea denbora guztian, berriro, ez, indarkeria legitimo hori, isildutako indarkeria horretan oinarritzen dela jerarkia eta akademia eta kalearen arteko zatiketa. Hor beste kontu bat dago, eta da askotan esaten da, ez, eta gainera hau fasismoak eta oroar eskuma batzuk oso interesatuak daude hau zabaltzean, ez, eta da esatea eskumako populismoak. Ez, eske, klaro, erabiltzen da hizkuntza, ezkerreko akademiak erabiltzen duen hizkuntza, eske ez da ulertzen, ez da ulertzen. Ez arkatu, hemen arazoa ez da hizkuntza espezializatua. Zeni mekanikoran joanean, mekanikoak ere hizkuntza espezializatua dauka, eta nik ez diot ulertuko. Hemen arazoa da, nik zergatik daukadan gaitasuna, berak esaten didan hori, mekanikoak esaten didan hori, gero ikasteko. Bai interneten begiratzeko, bai galdetzeko, ez tresna desberdinak ikasten jarraitzeko bizitzan zehar. Eta zergatik beste batzuk aldiz ezin duten guk hizkuntza espezializatua erabiltzen dugunean, bai fisikan, bai biologian, bai filosofian, ez daukaten gaitasunik hori, ez, beraien bizitzaren parte bilakatzeko. Ez, bizitzan azkenean ikasketa prozesu bada. Horregatik nik esaten dut, ezagutza eskubide bat da. Ez? Etxe bizitza bezala, eskubide bat izan beharko luke. Berriro, hor guk hizkuntza espezializatuak behar ditugu, ze bai kotxea definitzeko, berai parte guztiak motorea eta dena behar dezu, baina baita ere mikroorganismoak definitzeko, eta dana dalako. Orduan, ez da hizkuntza espezializatua, da ez daukagula gaitasunik indarkeria, erabiltzen den indarkeriaren gatik hain zuzen ere jerarkia horiek mantentzeko gure bizitza osoan ikasten jarraitu alizateko. Jaten jarraitzen dugun moduan eta lo egiten dugun moduan egunero. Eta orduan, niretzako hor kontu zibili behar da, ze berriro, dago intelektualismo faltsu baten kontrako zea bat fascismoaren aldetik, eta kontu hemen arazoa berriro ere da eliteak bere tresna guztiak erabiltzen ditula eta esan moduan gorroto duela herriak, langile klaseak oroar demostratzea beraiena ez dela jakituria, indarkeria dela. Eta beraien autoritatea oinarritua dagoela indarkerian. Oso legitimoa eta oso isildua eta oso naturalizatua, baina indarkerian. Eta ez ezagutzan, ez? Eta beste gauza bat, taberna zulona. Niretzako pertsonalki oso nola esan bezun grazia niretzako pertsonalki. Oso garrantzitsuak dira, berriro, taberna zuloak dira askatasun espazio bat izan dira niretzako, zehazki, jende askorentzako uste dut ere. Nik zehazki etxean izan ez deten, lehenen urtetan izan ez deten askatasuna, eta eskolan ez nuen askatasun hori zehatzeko, ez? Eta kasu honetan nire aitak ere ez zerikusia handia izan du, ze nire aitak ez zaukan etxerik banandua zeuden, eta ez zaukan etxerik, eta orduan nik berarekin pasatzen nuen denbora, bera normalean beste batzuen etxeetan egoten zen. Orduan nik berarekin pasatzen nuen denbora tabernatan igarotzen genuen. Gure herrialdean, lehen euria handia egiten zuen, orain txikiagoa da, baina eta orduan tabernak niretzako beti izan dira oso espazio babes gune bat izan dira, askatasunez pentsatu alizateko, idatzi alizateko, eta orduan berriro errebindikatzea ere berriro pertsonalki oso garrantzitsua direla, zuloak oroar, eta taberna zuloak bereziki. Komun zuloak. Komun zuloak barne. Daniel, egingo izut galdera zuzen bat. Bale. Liburuan afektuen teoria aipatzen duzu, eta badukazu Ibai Atutxak eta biok justu podcasteko atal bat afektuen teoriari buruz egindakoa. Esplikatuko zen iguke zer dan afektuen teoria, ze autore dauden hor? Nik ontan egia esan tiratukoet pixka bat, iaz Sara Ahmed egon zan Bilbon, egon zan Iruñan eta Bilbon, baina ni Bilbon egon itzan berakin elkarrazketa bat egin nion, eta berak hor momentu baten, afektuaren teoria edo afektu biraketa afektiboa edo da, gerora jartzen zaion etiketa bat, eta etiketa bat funtzionatzen duana batez ere Estatu Batuetako unibertsitate sistematik hasita, eta gero edatzen dena pixka bat gehiago. Eta Sara Ahmedek atera zuen 2004an liburu bat oso fundazionala alde hortatik deitzen dela emozioen politika kulturala. Eta orduan, iaz 2024a zan, eta esan nion, haizu, 20 urte pasadia liburu ateratzen unetik, ke onda, pixkatez.
Eta berak orduan, gauza asko esan zizkian, baina horietako bat esan zuen, nolabait ere afektuan teoria deitu zaion horren referentatako bat edo deitu zaiola, baina berak, eta gero horra aipatzen diala, aipatzen dela Deleuze, aipatzen dela Masumi, aipatzen diala horrelako filosofo batzuk, baina berak benetan ikasi zuala emozioi buruz modu kolektibo eta politizatu baten idazten da irakurtzen 70 eta 80ko hamarkadako feminista beltzen lanetik, ez da Audre Lorde aipatzen du. Eta pixka handik ere genealogia horri edo egin nahi nioke tira. Ze niretzako azkenean ni gero afektuen teorien horrela izendatzen zaien Sara Ahmed eta Loren Berlant adibidez jarraitu ditut, baina gero esaten nuen Mariluz Estebanen liburua Maitasunaren kritika, azkenean da, maitasuna ez dakit afektu bat dan, baina azkenean da, binarismo horietan ez, arrazoia eta emozioak, emakumea eta gizona, beste binarismo horietan guztietan, horietako bat hartu, eta nolabait ere binarismo horri kontra egin, edo behintzat aztertu, eta emozioak eta afektuak ez aztertu gauza berezko kontrola ezin, femenino ez dakize bat bezala, baizik eta egin horren irakurketak kokatu bat, historizatu bat, eta Eba Iluzek ere landu du hau asko, ez beste adibidea izango litzateke. Eta niretzako izan zen oso importantea, ni literatura irakurlea izan izalako, eta ez filosofia irakurlea, baina momentu batetik aurrera, momentu baten asko lagundu ziaten Sara Ahmeden liburu batek gerora idazten zuena zela zoriontasunaren promesa, uste ditzen dela. Bai, hori da, zoriontasunaren promesa. Eta liburu horrek eta baikortasun krudela dela Loren Berlanena, horiek asko lagundu ziaten eta hain justu ere lehen Jule Gonda esaten nola hiztegi espezifikoak behar ditugun, ez? Eta justu nintzen betxatzen hortan, zuk gero irakurtzen dezunean zerbait, ni ez nator filosofiatik, ez nator ere hortatik, baina igual liburu filosofikoagoak irakurtzen ditut, eta irakurtzen dut kontatzen duten kontzeptualizazio bat edo ideia bat, eta esaten dut, bai, ni horrekin bat nator, ez? Orduan, eta igual ez dezu jaso, ez dezulako aukerarik euki hori irakurtzeko, zuk esaten zen horren heldotik. Eta neri hori eman zidaten, neri zoriontasunaren promesa liburuak ez dakit arnas asko eman zian. Eta momentu hortan literaturak ez zian nahi beste ematen, ez? Eta gauza batzuk kokatu nituen beste leku baten, eta hori, emozioak berezkoak dianak eta ustezko ez dakiz ere, batean kokatzen dizkizute beste leku baten, ez da? Nire ustez horregatik handa garrantzitsua, eta baitere usteetelako burua gorputza binarismo horrekin ere hausten du, ez? Eta nik hori oso lotua ikusten dut, ere Julek eta dazkaten proposamenekin filosofikoagoak edo dianak, eta gogoratzen ez baitere udan egon geinala UEuko jardunaldi batzutan, eta hitz egin genuen mai berean Mijo Lizarzaburuk eta biok, eta nik aurkeztu nuan queer teoria, eta Mijok aurkeztu zuan neomaterialismoak, eta gero bukaeran komentatzen genuen, baina ulertu da, tipo, movida iguala dala, ez? Karo, neomaterialismoena doa oro hartzaileagoa da eta queer teoriarena badirudi, ez? Baina azkenean da jartzea zalantzan separazio bitar hori, eta esatea hori da gauzak pentsatzeko modu bat. Eta ez du zertan, eta de hecho daude adibide pilo bat eta zera empiriko pilo bat erakuste dutenak horrek ez duela hain horrela funtzionatzen ez. Orduan, horren barruan, nire irakurketa horien guztien barruan, importanteak izan dira liburu horiek, baina izen, feminismoak eta pentsamendu eta teoria feministak darama hori egiten denbora asko gauza askorekin. Afektuen teorian izenburu hori euki gabe, ez? Orduan, Sara Ahmeden zera hori egingo, eta berak aipatzen du, Audre Lorde nola kontatzen duen, metroan behin ikusi zula handra bat, Audre Lorde zan poeta beltz bat, eta New Yorkeko metroan nola ikusi zuan emakume zuri batek begiratu ziola gorroto hutsa ikusi ziola begiradan, ez? Eta arduan nolabait hasi zala teorizatzen, nundi dator gorroto hori, handra horrek ni ez nago ezagutzen, naiz 5 urteko ume bat, eta, ez dakit, hor, bai. Zein du justo separazioei buruz, Juleta, zuri galdetu nahi dizut, hainbat irakurle taldetan 3
tertulia inditu dala zure liburuarekin, hiru talde diferentetan, eta, bueno, zu izan zinean haietako batean online eta bestean Getariakoan sozidadean. Eta uste, hainbat gai ateratzen dira zure liburuaren harira, baina segurazki zeresanik handiena sortu dutenak taldeetan, izango, batez ere bat, izango nuke, besteaz igual entzun egiten da, eta ez da askorik esaten, baina bata da, emakumeak eta gizonak ez dira existitzen, ideia hori, sortu egiten dira, materialki eta violentziaren ebitartez, eta beste hain justu violentziaren inguruko gogoeta guztia, imposiblea dela, ez dela posible violentziarik eta jerarkiarik gabeko gizarterik, eta orduan utopiak pentsatzen ditugunean, edo pentsatzen dugunean guretzat nahiko genukeen gizarte hori pentsatu behar degula, nolako izango da, gure violentzia, zein izango den violentzia legitimoa, hau da, ez iskin egitea itxusia iruditzen zaigun edo ematen duen gai horri, ez? Hori da, ez, nik lehenik eta behin, nik ez dut sekula esan gizonak eta emakumeak existitzen ez direnik, Hau, denbora guztian esaten didate. Nik ez dut inoiz esan. Nik esan dut egiten direla, beraz, existitzen dira. Ez direla existitzen naturalki. Baina jende asko esaten dit, nola ez direla existitzen? Igual da beste esaldi bat bazeneukan famatua, bakea ez da existitzen feminismoa, bai, igual hori. Baina irakurle talde guztietan atera da, baina zuk esaten duzu, baina nola ez direla existitzen, ez dela esentzia bat, ez dela berezkotasuna. Hemen, alde batetikan, horrek, zer demostratzen du? Heterosexualitatea erregimen politiko totalitario bat dela, bere kategorietatik pentsatzen uzten ez duena. Hau da bitik, hau da monik bitik, hau da feminismo materialistaren oinarrietako bat. Heterosexualitatea ez orientazio sexual moduan, ez da horrela ulertzen. Sistema politiko moduan, patriarkatua deitzen dezuena. Da, bere kategorietatik pentsatzen uzten ez dizuna, eta izaten ere uzten ez dizuna. Horregatik ez da ulertzen esaten dugunean emakumeak eta gizonak egiten dira. Karo, heterak sexualitate erregimenetan ez ziren jendearentzako alegia munduaren 99% momentu honetan. Karo, ezin badezu pentsatu binarismotik ezin dezu ezer sortu binarismotik eta konturatzen bazeate zientzia fikziozko utopiak 20. mendean, 21. mendean 4. olatuari eskera aldatzen ari da, horregatik daude mala hostiarekin. Baina utopia guztietan eta etorkizuneko zientzia fikzio guztietan denetatik gertatzen zen eta gauza eta organismo pila bat existitzen ziren, baina beti gizonak eta emakumeak zeuden, beti. Eziaz, que fuerte. Osea, ezin dute pentsatu mundua bestera batera, eta gu ameba batetik gatoz, eskenik hau errepikatzen dut, ameba batetik gatoz. Osea, imaginatu nola aldatu den mundua, zelula batetik gatozela, eta begira noraino iritsi gera, orduan, ez detela ulertzen da, nola ez den ulertzen, aldatu egiten gerala. Eta aldaketa hori, biologia evolutiboan, kontekstuaren araberakoa da aldaketa hori. Biologia evolutiboa da, nola aldatzen den organismoa, Darwinetik, nola aldatzen den organismoa kontekstuaren arabera. Eta orduan, guk esaten duguna da, zure kontekstua patriarkala baldin bada, gizonak eta emakumeak edukiko dituzu. Zure sistema ez baldin bada patriarkala, ez dituzu gizonak eta emakumeak edukiko. Y no hay más, eta horri ez du esan nahi X-kromosomak egongo direnik, edo I-erriztatuak, edo I-elizatuak, edo esan nahi ez dituzu kontzeptu horiek edukiko, ez dituzu kategoria binario horiek edukiko. Ze gainera berriro biologia genetikoan, ja 2025, ez dago sexu binariorik. Osa, ja ez da feminaziek asmatu duten zerbait, bai? Eske biologia orduan, da, momentu honetan dagoen diferentzia. Nik hau esan nuen ere, orain dela gutxi, HUko elkarrizketa batean, gainea. Momentuetan dagoen diferentzia. Gizarteak manejatzen dituen, ezagutzen markoen, eta zientzia guneetan, eta ezagutza guneetan ez direnak zertan akademia izan behar. Sortzen ari diren, marko horiekiko, pentsaera horiekiko dagoen abismoa ikaragarria da. Ze gainera, hau, egiten gerala, Warrek esan zuen, eta askoz ere lehenago, Afrikar herrialde pila batek, Abiaialako askok, orduan, ez da sikiera ezer berria, ez da sikiera 20. mendekoan, ez eta guk pixkat 20. mendean, ez, jarri atentzioa,
Eta berriro nik uste dut, politismoa beste zerbait. Hau da, benetan aurre egin nahi baldin badiogu. Biziko dugun, bizitzen ari geran, olatu erreakzionario honi, baina haratago, ez? Kapitalismo, patriarkal, kolonial, honi aurre egin nahi badiogu, supremazista dena eta izango dena beti naiz eta batzuetan violentoagoa izan edo beste batzuetan. Ez, pentsatzeko era aldatu behar dugu. Ze ez baldin badugu pentsatzeko era aldatzen, ezin dugu beste zer sortu, erreproduzitzen egongo gera denbora guztian. Ze hori da daukana ezagutzak eta lehen esaten un, eta hizkuntzak eta lenguaiak eta da, biologia evolutiboan hau agertzen da, osea, gure historian agertzen da hizkuntza eta agertzen da, ez? Lenguaia oroar, semiotika, bizirauteko, bizitza hobetzeko. Osea, ez da adorno bat, ez da, eta orduan, atentzioa jarri behar diogu, errelatoei, diskurtsoei, ze hor sortzen da etorkizuna. Etorkizuna ez da egiten errelatori gabe, etorkizuna bakarrik egin daiteke errelato batzuen, edo kontakizun batzuen barruan, alegia hitzekin egiten dugu guk etorkizuna, eta orainaldia, eta lehenaldia, eta orduan hitzak aldatu behar dira, edo hitzen esanahia erreferentzialtasuna eta zentzua aldatu behar da, gure bizitzak aldatu ahal izateko, eta datorkigun, edo bizi dugun indarkeria guzti honi aurre egiteko, eta ateratzeko, ez bakarrik erresistentzian irauteko, erresistentzian daramatzagu ja urte asko, batzuek gehiago, beste batzuek baino, eta orduan berriro, erabili artea, erabili literatura, erabili dauzkagun tresna guztiak, beste errelatu batzuk kontatzeko, hori da hein handi batean ere bai liburu bat, bai Danelena, bai nire liburua, politeismo bastarta, aldatu behar dugu, bestela ez dago etorkizunik. Eta hori kontakizunetatik sortzen da, eta beraz ardura hori daukagu ere, kontakizunetan gabiltzanok. Nire nuan esan gauza bat, esan dezunean zientzia fikzioena, hainitzen pentsatzen, esken ez ondo gogoratzen, baina irakurri ezue Ursula K. Le Guinek daukan novela bat, The Left Hand of Darkness, iluntasunaren ezkerreko eskua, eta hor, berez horko gizakiak, ez dia denbora guztian emakumeak edo gizonak dia gauza bat bezala, eta gero daukate momentu baten erreproduzitzeko gaitasuna. Bezala, toran hor momentu hortan, esken ez oso ondo gogoratzen, baina bazan gauza bat, izan ziteken adibidez, zuk eta biok eukitzea ondorengo bat, eta gero nik gerora beste norbaitekin eukitea ondorengoa, baina ez izatean ni ondorengoa daukana, baizik eta beste pertsona. Orduan, zan pixkat, behintzat uste bera saiatu zala bueltatxo bat ematen horri, eta gainera justo erreprodukzioaren gaiari helduz, ez? Baina, bueno, okurtu zaidan bakarra, lehen esan dezulako, eta hori izan abere ezagutzen zenun. Margaret Pierce daukana da, hori, ez? Pentsatzen duela gizarte batean nun inkubadora dauden, argia, erreproduzioa dagoen gorputzetik haze teknologia asko betu da, eta orduan erreproduzitu dezakezu, esango genuke, utero moduko bat sintetikoa eta baina organikoa, hori kentzeko, eta orduan horren arabera ere nola aldatzen dan, beste erlazio guztiak, izarteko erlazio guztiak, eta azteko hori ez, gizon eta emakumeen kontzeptuak kenduz. Eta gaur esan nahi nuen ez dela ipatu, baina Monik Wittig niretzako oso pertsona importantea izan dela eta dela. Eta Audre Lorde ere bai. De repente, ezkitu tortzen. Eta, de hecho, berari esker, Monik Wittig lizipen. Bai, ze gainera... Bai, eta Audre Lorde ere zuk ekarri dezu eskerara. Bai, baina gainera liburu hori nik uste dut zuketzen ula, eske, bueno, eta zurekin ezagutu nun? Bai, eta nik pentsatu nuan gustatuko zaizu. Jo, batzen irakurri nula, bakion, unas circunstancias extrañas, anodinas, baina esan un zer da, hau. Eta hau eskeratu egin da. Bai, eskero nola, gazte hil zan, eta estatu batutara juntzan, eta etzuan egin hain besteko, baina, bueno, izan zan superimportantea, oza, bere lehengo liburuakin esango nuke eman ziotela, Genodo saria edo lakoren bat, oza, izan zala kriston bombazo eman zuen pertsona bat, baina gero juntzan estatu batutara hil zan gazte, eta... Horatzen naiz lisipen atera zanean, Durangon estanean egon nintzala, eta nola anekdota txoroa da, baina etorri zan pertsona bat, eta esan zuen, pentsamendu hetero zuzena daukazue, eta zeuden susako gizonak, eta baten batek esan zuen, bai, bastante. Ale batzuk. Bai. Bueno, eskatu nien, elkarren liburutako bina pasarte aukeratu
hartuta komentatzeko, orduan Ez, ondiru itzen liburuan baldin ez. bazaizue, orain ingo dugu lehenengo, ez, Bai. batak bestearen pasarte, zein aukeratu dezuen esan, eta Eske zer denbora komentatu nahi juntzaigu. dezuen. Ja, Bai. denbora juntzaigu, Bai, bai da. ez. Nik egia esan, ekarri dut nire liburuan markatuta, baina nola Igual hasi bihar daiteke bidaian Jule. noan eta motxilanakan eta motxilan geratu dan, pues liburu, eusueren liburu erabiliko dut. Ez, baina ni badak izin dan nerea. Sarrera txiki bandat egin lehengoari buruz, aipatuko dia, inbeste aipatu dian bula dauek ze hontan, eta hori, nigo goratzen naiz, Julek eukizuan garai baten berrian zutabe bat 15 egunean behin, edo hilebetean behin, edo agetatzuala, eta deitzen polirika, ez? Polirika, bai. Polirika deitzen. Eta gero zure blogean jartzen zenun, edo zioz, eta hori zangu elkar ezagutu genuen garaia, más o menos esango nuke. Eta, bueno, pues, ni Jule ezagutu flipatu ginoan. Eta gogoratzen naiz, nik igual ezagutu nuala bera lehengo, bueno, pues, ematen hitzaldiak jardunaldi feministetan eta bestera hortako gauzetan, darduan zean oso hitzaldi formatuan, eta bapatean, polirikan, noizean behin, bere zutabeak batzutan zean oso gai bat hartu eta azaldu eta hortxe, pim-pam. Baina batzutan bapatean egite zuan olako zutabe poetiko-politiko bat, oso polirikoak, eta orduan niri ekarri dit liburu honek momentu askotan garai hortako sentsazio hori, eta orduan bula den pasartea irakurrikoet, eta ez dakit, pixkat, bueno, venga. Eta gero baita ere, zati hau justo nire liburuan agertzen dalako ze asko gustatzen zidan. Monoteismoa bizitzaz nekatua dagoen jendearentzat da. Bizitzari beldurra izatetik sortzen baita, bizitzaren aniztasunari izua izatetik. Horregatik murriztu behar du dena bakar batera, beste jainko guztiak hiltzen ditu, eta fase historiko bakoitzerako gaizto bakarra aurkitu. Lehenik Satanas, gero erregea, gero estatua, gero dirua. Ongiaren kausak ere bakarra izan behar du. Arima, arrazoia, legea edo ekonomia. Subjektu salbatzaile bakarra, egiazko maitasun bakarra eta moral unibertsal bakarra. Pixka bat azkatuz gero, beti agertzen da jaun buru soil berbera atzean. Eta guk politeistok ez dugu astirik ezagutza gisa zertifikatutako depresio honetarako. Eta guk politeistok ez dugu astirik ezagutza gisa zertifikatutako depresio honetarako. Osea, tatuajes. Herriska osoak ditugu lagunez beteak eta etxe osoak etxaiez lepo. Europa bera elizaz eta jende tristez betetako herria da, gure alde doktrinatzeko prest. Bai. Eta horretarako ari dira antolatzen buladak. Uruako mendekoak dira, baina ez begiratu Wikipedian, ez dituzue buladak horra aurkituko oraindik. Nireak dira eta hemendik aurrera zuenak ere izango dira. Izan ere, teismo oro botere egituratua da. Botere egituratua dira jainkosak, familia, estatua eta kapitala. Hortaz, kontra jainkosak behar ditugu, gure jainkosak, gure botere egituratuak. Segituko nuke, baina luzetxo joko du, así que, bueno, asko, zait oso polirika gogorazi zian zera hori, eta hori nahi nuan ekarri. Bai. Vale, bat aukeratu behar da, ezta? Bueno, niri orduan, nozkan markatuak. Pila bat, edo, ez dakit kontestua jarriko dut, igual, bale, venga. Ez dakit nahasketa horren ondoria ote den, ez dakit horretaz gainera beste faktore mordo bat ote dagoen, ziur aski bai, baina nik ez dut inoiz bizi izan euskera zama gisa, arazo gisa, ez itzultzeko, ez idazteko garaian. Niretzat aukera bat da, tresna bat, hizkuntza bat funtsean, ezaugarri linguistiko jakin batzuk ditu, egoera soziolinguistiko jakin bat, leku jakin bat hizkuntzen arteko botere erlazioetan, eta aurrera jaten du. Edo kexak ikusten ditut sare sozialetan, euskeraz ezin dela esan zertero, ezin dela esan luzido, edo ok esan daitekeela adibidez onela, baina ez duela berdin sonatzen. Halakoak irakurrita badirudi arazoa euskera dela. Euskera ez dela nahikoa, eta pentsatzen dut. Ez dela nahikoa zer? Nahikoa gaztelania?
Brutala da, pasarte hori brutala. Evidentemente, euskera eta gaztelania ez dira hizkuntza bera, peña. Ez dute ez sintaxi, ez hiztegi, ez esaldiren antolaera bera, ez dute berdin sonatzen, baina hori hizkuntza aniztasuna da, peña. Ez da bataren edo bestearen gabezia. Reggaetoiak ez du sonatzen rock erradikalak bezala, baina ez du bataren edo bestearen gabezia, peña. Bi musika estilo dira. Sagarrak ez du marrubiaren zaporerik, baina muturrera eramaten ari naiz adibidea, agian pixka bat parodiara, baina zer esan nahi dudan uler dadin nahi nuke. Bai, ulertzen da. Oso, no. Ordula orden daukagu galderen tartea baino, Vale. orduan, ingo ditut, 3 galdera batera Bai. ekarri, eta gero beste bat. Orduan, Vale. lehengo galdera izango da Euskal Literatur Sistemari buruzkoa, eta bigarrena zaurgarritasunari buruzkoa. Vale. Daneleren liburuan, Deialdia 2 izeneko atalean ikusten da idazle bat, epaimai bati zuzenduriko txostena idazten edo txosten hori irakur dezakegu. Idazleak pentsatzen duen, baina bidaliko ez dituen lerro, tatxatu eta guzti. Hau da, idazle txintxoak dena delako beka lortzeko bidaliko duen txostena, irakurriko dugu, normal, eta tatxaturik benetako idazleak, etxean pijamatan imaginatzen dudanak nik, pentsatzen duena. Eta niri asko, oso sugerentea egin zitzaidan, agerian uzten duelako sistemak nolako idazleak eta nolako ahotsak saritzen dituen, edo behintzat nola azaltzen direnak, eta nolakoak zigortzen. Eta honekin lotuta, galdetu nahi nizun, zergatik erabaki zenuen Konsonin argitaratzea liburua, ohiko euskal argitaletxetan edo argitaratu beharrean, eta hau dena esan da, zuen ustez, euskal literatura gero eta politeistagoa da, gero eta bastartagoa da, zertan da monoteista, zertan izan liteke politeistagoa, adar asko utzi ditut denbora gutxi daukagulako, baina nahi duzuen esateko horren inguruan. Nik esan behar nuan analisi hori monoteismoa eta politeismoarena Juleri utziko niokela, baina Julek esango du neri utziko dela zenik literatura gehiago ezagutzen dut, eta baliteke alde hori erantzun gabe geratzea. Konsonikoa, egia esan, liburuaren prozesua pixkat arraroa izan da, ze naukan material asko pilatuta, eta gero derrepente liburua zegon, pixkat, hola izan da. Osa, ez nintzen liburua idazten ari, eta bapatean hain nintzen ja liburua prestatzen. Orduan, nire zeatik, Eta ja bapatean liburuaren errealidadea bapatean agartu zanean, esan zenean iratxerratolazak berak ikusten zuala hori aurkezteko moduan, okurritu zitzaidan Konsonikoi proposatzea, niretzako bat egitezuan proposamenarekin asko, ni oso eros sentituko nintzen da oso lasai, eta bai, niretzako aukera hon bazan. Eta bai, gauza askotarako. Osa, gaina zan oso lasaitasun batetik eta nahi batetik egindako zerbait, eta bai esango nuke igual politeistagoa, gero eta politeistagoa dela, ez dakit. Izan ziteken gehiago, baina... Bai. Baina, bueno... Bai, justo eske hemen honen aurretik egon naiz egiten, egon naiz grabatzen bideo podcast bat lehiari buruz, Hiru Damatxokoak egite duten programa baten, eta geunden gonbidatua ginean Mikel Aion, Oian Arana eta Hirurok, ez? Eta nire adibidez, Oian Aranaren eta, belaunaldi horrek, 2000ko belaunaldiak esan dezagun, kristonan aizea eman ditez. Baitere aliantza batzuk askoz lehenago datozenak, baina hor nik beste gauza batzuk ikuste ditut adibidez, eta justo Mikelek ere berak esatezuan hori ikusten zuala, bera urruzuno sariarekin harremanetan daraman luzaroan, eta berak ikusten dula, berak irabazi zuanetik gaur egun 19 urte dazkatenek irabazta dutenetara aldaketa bat ikusten dula, eta ez dakit ni pozik nago, gauza berri horiek dakartzatelako. Bai, nik ere uste, eta hots desberdinak sartu diren enean, oroar, leku guztietan. Zentzu horretan politeistoagoa dela, ez? Eta ni ere oso pozik nago, eta belaunaldi berriekin, eta ez ala ere, oraindik ere euskal literatura berriro, ez dago alderatzen, ze ez dut ere ez kontrolatzen Espainiar literaturaren zirkuito desberdinak, ez? Baina oso zikina ez da, berriro, igual...
Ez zait iruditzen bereziki askoz, beste batzu baina askoz Hori da, gutxiago danik. edo gehi osan etortik Bai. da, ze azkenean Bai. fenomeno soziala dira, eta Bai. gure gizarteak bizi dituen egoeraen araberakoa da ere Bai. egiten duen artea oroar eta Bai. literatura, ez? Orduan, Bai. nik zentzu horretan, hombre, zer gertatzen da, baldin bagea gizarte monoteista baten parte edo kultura horren parte, obviamente, gehiengoak, ez, kosmobizio hori daukagu, edo daukagu zenbait gauzetan. Ez? Eta beraz, minoria izango da oraindikan, ez? Oraindikan esan dut igual hamarkada honetan, urrengoan, baina guazen urrengo galderara, interesgarriagoa da. Vale, zaurgarritasuna hitz egin nahi duela, igerri diot hasieran. Liburuan arteko, nik ikusi ditudan, hainbat puntu komun eta ez, aipatu ditugu, eta aldi berean nahi nun, zertan sumatu ditut nik diferente edo, ez, hortaz ere hitz egin, ez, eta niri iristen zitzaidan, beste zerbait, badala nolabait, eske hitz hau daude hain gastatuta eta hain peligrosoak dira, baina esan egingo ditut. Badala intimoagoa zentzu baten, berdin politikoa izan arren, intimoagoa zaurgarritasun, esango nuke pertsonala kolektiboa ere badena, ez? Baina, hor ikusten dalako, ez? Edo oso sentitzen dalako bidaia hori minetik, bakardadetik, edo kabitu ezinetik, aintzan eusan dizagaren bendagonez, biziraupen estrategiak eta azkenerako sosegu moduko baterantzko bidaia hori transmititzen duna, eta ikusten dut oso garbi ikusten dela, ez? Bai teoria eraginak eta dana, baina aldi berean pertsona bat. Pertsona baten ibilbidea edo autore pertsona oso gertu sentitzen dudala, ez? Eta aldiz politeismo bastartan ikusten dute pertsona, ikusten dut Jule Goikoetxearen burua, bere velozidadean funtzionatzen, bere zure inteligentzia, umore, eragin guzti horiekin, baina hor, ahotsak diferenteak direla iruditzen zait. Ez dakiz zuek alabizu duzuen, igual zango didazu, inundik inora ez. Nik uste eta hotxa diferentea diala, baina nola Jule dakan gogoa honi erantzuteko, zenik ez da asko pentsatu egia esan. Osa, ontaren erago, como bai, ze analizi hona eusue. Ze, galdera honek pentsarazi egin dit, eta uste dut alde batetikan. Nire zaurgarritasuna hor badagoela, eta nire intimitatea. Ez nago ados zaurgarritasuna ulertzen den erarekin, ez da ere intimitatea ulertzen den erarekin, berriro oso monoteista delako, edo esango genuk ez bakarrik horregatik, eta oro harari naiz. Alde batetikan zaurgarritasuna dago lotuta feminitate batzuekin. Ni hor zaurgarri nago, baina ez da zaurgarritasun femeninoa. Eta orduan ez da identifikatzen zaurgarri moduan. Eta hori intimitatea dago, baina ez da intimitate femeninoa. Eta orduan ez da ez femeninoa, ez igual klasikoa, ez bakarrik generikoa, intimitatea. Baina ez da emakume batek normalean duen intimitate mota, ez? Orduan batetik, hori ez da nahita egin. Ia ez da nahita egin, bueno. Baina bai horregatik konturatzen naiz, nire zaurgarritasunak, ez dituela berriro, mandatu femeninoen irizpideak jarraitzen. Alde batetikan, eta intimitateak ere, alde batetikan nik ez etelako negar egiten demagun, ez? Normalean, nobio batek utzi nauelako, edo arazoa daukadalako ez dakit, amarekin, edo dana dalako, adibide bat jartzearren. Nik egiten dut negar beste gauza batzuekin, ez? Adibidez, zergatik ez ditugu ulertzen zuhaitzak eta zergatik dauden psikopata genozida batzuk denbora guztian 50 urtero, ez? Munduaren ordena aldatzen eta nahi dutena egiten, ez? Neri afektatzen nau pila bat ergeltasun estrukturalak, bai? Neria barne, esan nahi dut, guztiona. Eta orduan neri horrek eragiten dit mina eta horrek eragiten dit negarra adibidez, baina nola hori ez dagoen lotuta intimitate femeninoarekin edo maitasun erromantikoarekin edo ez dakit lotura baten apurriketarekin edo ez tradizionalki intimitatearekin lotzen den arroekin, orduan ez da identifikatzen intimitatea da, baina politikak taxutzen du nire intimitatea. Eta orduan nire intimitatea politikoa da, goitik behera. Eta orduan niri kezkatzen nauten egunero berriro, ez dut esan nahi ez dutela negarrik egingo, ez dakit,
por un desamor, baina ez da bereziki horrela eraikitzen nire intimitatea, eta nire egitura emozionala ez doa hortik, eta orduan, eta zaurgarritasunari dagokionez berriro ez, nola mandatu femenino bat den zaurgarri egotea eta zaurgarri agertzea, zaurgarri izatea femenitatearen ezaugarri nagusienetakoa delako, ze zaurgarria ez bazea pixkat marimatxoa zea, pixkat maskulinoa zea, eta aldiz gizonei zaurgarri izatea etzaile utzi maskulinitatearen mandato bat delako zaurgarri ez agertzea, ez askotan ni batzutan kokoteraino nago emakumeek denbora guztian zaurgarritasuna hitz egitearekin termino hoietan. Neri aspertu egiten horrek, eta horregatik liburu asko erori egiten zaizkit eskuetatik. Ez interesgarria ez delako oroar, ez beharrezkoa ez delako. Guztiz beharrezkoa da, ze ahots horiek isilduak egon dira, baina ez da nere egitura emozionala, ez? Eta orduan, askotan zentzu horretan, bai, askoz ere lotuagoa dago, tradizionalki maskulinoak diren subjetibitate horiekin. Ez? Nun arduratuagoa dauden, ez horrela representatzen dira politikarekin, ez egitura ekonomikoarekin, ez arazo hoiekin, ez? Eta orduan, dago hor dibizio generiko bat, eta bueno, nik uste dut politeistak eta bastartak eranean, ez? Zaurgarritasuna eta intimitatearen egitura, ez? Material hori eta arkitektura hori ere aldatu beharra dagoela gizon eta emakumeak eraldatuko baditugu edo desegingo badira, ez? Eta orduan, berriro, nire intimitatea hor dago eta nire zaurgarritasuna ere, de hecho, azken poeman, niretzako poema hori da hiperintimoa, oso intimoa. Zer gertatzen da dela, oso politikoa, ze nik ez zindet ezberdin du. Eta berriro, uste dut zaurgarritasun femeninoari atxiki zaion guzti hori ere oso politikoa dela, esan ez subjektu politikoa gera, ez? Orduan, uste dut hori ez dela identifikatzen igual askotan, baina, eta argi dago nire liburu guztietatik bat ez diren saioak direlako, hemen agertzen dela gehien bat. Bai, nik gehiago ari nintzen, ez nintzen ari zaurgarritasun igual klase hortaz, ari nintzen gehiago, da nire liburuan ibilbide bat egiten dunez, haurtzarotik helduarora, baita ere ikusten dugu sujetu bat, oraindikan tresnarik ez daukana, edo sentitu dezakegu sujetu bat tresnarik ez daukana, ulertzen ez duen sistema baten harrapatuta, eta uste zaurgarritasun diferente badala. Zure liburuan irakurtzen dugunean, azkenean bizitza oso baten garatutako jakintza ikusten da hor, baina azkenean dira 4 egun, ez? Eta 4 egun pertsona heldu baten bizitzan dauzkana burua, eta nik tresnaz gainezka, gatxet, nik ikusten dut gatxet. Gatxet, arazo bakoitzaren zat, aterako da hemen zerbait, helikopteroa edo kutsilloa edo katana edo behar dana, ez? Eta zentzu horretan sujetu diferenteak iruditzen zaizkit ahots hoien horretan ari nintzen, oso interesante iruditzen esaten dezuna, baina ni hortaz ari nintzen, ez hainbeste horrela ulertuta. Ni bai, ados nago esan dezuenakin. Bai. Bueno, ze ordu da. 8:04 gutxi dira, orduan, nahi baldin baduzu egingo dugu, iriki galderetarako tartea, eta gero amaieran denbora ematen baldin badigu, azkenengo pasarte banarekin agurtu. Atrebitzen da, no? Baukazue galderarik edo komentatu nahiko zenuketen zerbait. Ez dago. Beste laurrengo galdera neukan, hain zuzen hasieran aipatu dugun idazketa prozesuaren tempoaren inguruko zerbait, nola sortu dira? Deskubri dezagun zenbat egunetan idatzen zuen Julek liburua. Bueno, liburu bakoitza ez, askotan ez dezu jakiten nola sortuko dan. Zuegon zaitezke novela bat elikatzen ezakitzen bat urtean, eta iaia liburu akzidental bat argiteratzen da hori baino lehenago. Pentsatu dezakezu ez daukazula libururik, eta bapatean pertsona batekin kafe bat hartzen duzu, esaten dizu, eta hau horrela eta horrela eta bapatean ikusi egiten duzu hor liburua. Orduan, uste, gure bizitzak badira lagueten gabe ari gera idazten, eta elikatzen eta pentsatzen, eta esperientzia horiek elaboratzen idazketarako eta idazketaren bidez, baina gero diferente sortzen dira liburuak. Eta kasu honetan, nola sortu diran? Bai, asko gustatzen zait gertatu zidan gauza bat iraiaren hasieran liburua oraindik argitaratu gabe zegoela, baina ja iragarrita edo, eta lagun batek esan nion, bai, nire liburua ateratzen da, eta esan zian, zeuki dezu, eskutatuta, eta aldi berean arrazoia zeukan, ze
Txodorosteko aurkezpenen aprobetxatu nuen ere bai beste eskudotonakoan beste gauza bat esateko, baina, hasi, bueno, sin más. Hori, liburuaren prozesua izan da, ni idazten irintzala gauzak eta pilatu nitula, eskatu nuela Eusko Jaurlaritzako diru laguntza bat, aurkeztu behar nuela naukan guztia, orduan egin nuan dena batera jarri eta biali, eta jake egin donakan, biali nire atxerratu lazari, eta esan zian, hemen liburua dago. Eta aldatu jozu ordena, eta orduan batean, ez, gero nuan lan pila bat enduete. Baina egin dut muntaketa lan asko, eta ez da gauza bat egin dutena, lehen hau. Osea, ni azten nintzen da, hasi eta bukatu. Eta, bueno, bai, orokorrean. Eta hau izan da muntaketa lan asko, handia, bai. Orduan hori izan da pixka prozesua. Hori, 22tik 25 idatzi dituan testuak izan dira, baina idazten egin zan bitartean etzian libururako testua batzuk igual bai, baina ez egin beste. Eta gero bai aurtengo 24-25 ikasturteko ja hori izan da buru belarri montatzea liburua eta listo, hori izan da prozesua, bai. Eta Jule. Ni nago liburu bat idazten, nire urrengo liburua izango zana, orain dela ja, hori pare bat urte, zeda ikerketa prozesu bat, niri urrengo ensaioa esango genuke, ez? Obedientziaz eta identitateaz eta violentziaz ere, materialismoaz, nola egiten diren gizonak eta emakumeak materialki, ez? Baina hori, zientziaren ikuspuntutik, zientzia, nahiz eta filosofia izan, zientzia politikoak, ez? Hizkuntzaren filosofia eta bat. Eta orduan, horregatik, junentzenean firara, tartean sartu zen, zenik uda horretan nahi nuen nire liburuarekin jarraitu, ordenatu, porque nago aldi berean, karo, ikerkuntzan zaudenean, aldi berean zaude ikertzen eta liburua egiten askotan, entonces es un kristo. Askotan ez da ikerketa proiektu bat egiten dezula amaitu eta hortik liburu bat atera. Da pixkat kaotikoagoa, batzuetan, eske liburu bakoitzak bere dauka, ez? Orduan, nire kasu honetan, egiten ari naizen liburu hau da, ikerketa gehi liburua egin. Entonces, está siendo un puto kristo, divertigarria, lehen aldia da, kristo hau daukadala, porque ni normalean da, hasi eta bukatu eta gauza bakarra egin gainera, zentzurretan oso monoteista naiz, eta anarkista ere pribatuki, naiz eta gero leninista bat izan, sozialki, hau ez esan. Orduan, ze gertatu zen, firara jutean, niri larun bat horretan, da larun bata igandea, astelen asteartea. Eta larun bat horretan esan zidaten estan batean, editorial batek, zergatik ez du liburu bat egiten lau egun Angela Davisekin. Eta nik esan nuen, ja, con lo que tengo encima, es como, nik biztirautear negoen lau egun horiek, ez nekien nola izango zan, hone egon behar netzen, gau eta egun, ez dakien nola izango zan, nekien Angela nolakoa izango zan, niri jendearekin egotea denbora guztian ez zai gustatzen, eta orduan, esaten nuen, lehenengo biztiraun behar dut, eta egia esan igandean, ja Shiba ikusten neundenean, esan nuen hemen liburua dago. Eta orduan, ja mobilean eta hasi nintzen jasotzen, ja gauzak, gertatzen ziren elkarrizketak, dana. Eta orduan egia da, etxera bueltatu nintzenean, asteazken horretan, pues... Eixerin nintzen eta biharamunean, liburua zaun. Neuzkala materiala, neukan materiala. Eta, klaro, horri gehitzen diozu, hitzaldien elkarrizketen parte bat ere dagoela, eta liburua motza dela, esan nahi dut, pues azkenean, pues eso, uztailan amaitu nun, uztaila hau izan zen ekainan, maiatza maieran fira, ekainan 2 aste ezin izan nun, da gero, uztailan bukatu behar nun, ze Venezuelara ni joan, hauteskundeetan observadora internazional. Esan niola behari, hiltzen banaiz. Hemen dago dokumentua, ez? Hemen dago dokumentua. Orduan hori egin behar nuen, nahi nuen, berriro, kronika bat denez, nahi nuen aktualitatean sartu, 2024an atera, 2024an gertatutako zerbait da, 2024an atera. Eta gainera, eske nire ikerketa prozesuarekin jarraitu behar nuen, zenola, klaseak ematen ditudan unibertsitatean ere, hilabete batzuk bakarrik egon egiteke ikertzen, orduan, eta bakizue pasio bat dela niretzako, orduan, neukan benga, amaitu behar da, eta kontua da, hori, egin behar izan nuela, gazteleraz eta ingeleraz, hasieratik, nik hasieran neukan danan astua, ze ingeleraz egiten nuen Angela Davisekin. Baina kontua da, Angelak irakurri behar zuela, atera aurretik, euskeraz, eta katalanek ere, porque katalan asko agertzen dira hor, eta orduan irakurtzean nahi nuen, ze igual gainera katxak zeuden zenbait gauzekin, eta orduan jende askok irakurri behar zuen atera baino lehen, esan nahi, porque behin aterata
Naiz eta gero atera gazteleraz da ezin dezu aldatu gauza hundirik, ez? Eta orduan, pues dena nun, da orduan aguztu amaieran ja dena nukanina, eta... Baina, dena da, euskera idatzita, eta itzulita inglesera, eta katalanera. Eta gaztelera. Gaztelara, zuk. Bai, pero porque berriro, baina lehenengo testu hori zegoelako ja hizkuntza desberdinetan. Osa, esan nahi, ez dala... Entzun detenean, esan dezunean, katalanez egon behar zala, gaztelanez egon behar zala katalanek irakurtzeko ze katalan asko agertzen da hor. Esan dezun modu bagatik, etorri zaitu burura, eska bonaiz errepasatzen liburua, esan dezunean, batzuetan alemaniek izateko gogoak. Baina gero bere ala pasatzen zait. Eske esalde asko ditu olakoak, Bueno, zure liburuan badago, beraien ustez Finlandia dira. Bai. Nik uste nire liburuko, alare nik uste nire liburuko esaldi... Fijo, eta... Zean, favorituetako bat, favoritu batzu bauzka, baina hola, eipatu diala jendeak, eta bai esan dut, egia da, mozdadea ez diote bakeira bereten sendatuko. Ezin diote bakeira bereten sendatu. Hori da nire... Bai, egia da, uste dute Finlandia direla. Aberala da. Bueno, ez dago alderarik, ez aizu etorri hola bitartean. Ez. Bueno, ze ordu da? 10 gutxi. Pasarteekin bukatuko dugu? Bai. Nik irakurriko, lehen irakurrieten pasartearen tik gertu dagoen pasarte bat. Eta beste estilo bateko da, baina eske grazia handia egite eta egia da liburuan umore asko dagoela, baina ez topatuko nun zegoen buladena. Markatuta da kasu gainera, ez? Utzi dut hau hemen. Bueno, orduan, buladen kontu hau guztia, asko liburu irakurta da kasu, baina ere bazpada esango dut, buladen kontu hau guztia da, jule dago gozaltzen, uste dala lehengo gaua pasaduanean, ez? Eta orduan hor komunean dauden estatu bila horiekin, eta hori esaten daruan, pixka bat gerosiago, ja prestatzear dago, orduan jartzen du. Bueno, grazia hundiak gende baitere denbora guztien, ez da irakurriko zati hau, ez dakazer ikusi gero irakurrena detenakin, baina bizkartzainaren, zu bere bizkartzain izan behar dezun zea hori oso zera egitezet. Orduan, bueno, ja ez, jun behar du bere bila edo zearen bat, eta hori da, gozaltzen nahi da, eta esan du, bueno, baitxarra kafea. Ilea besterik ez zait geratzen, ondo lotu, ez ikaratzeko. Argi gera dadila, ez dut inoiz diskriminaziorik jasan nire ileagatik. Nire azala zuria delako. Irain batzuk bai, baina misogenia ziren. Gehiagikeria ez dago ondo ikusia emakumezkoa zarela uste badute. Hau azpimarratuta da gauzuek ere. Feminitatea txikitasunaren sinonimoa da, eta txikikeria utxalarena, eta hau berriz ez gauzarena. Horregatik, ahotsa, begirada, eskuak, pixua, hankak, igotzeak emakumetasuna murrizten dizu. Eta zuritasuna. Zuritasuna ere feminitate legitimoa egiaztatzeko mekanismoa delako, dirua bezala. 6 kako ekarri ditut, 2 falta dira. Aireportuko komunean ahaztu zaizkit? Arrengan bikaintasuna dena, hemeengan gehiagikeria da. Zer ziren arrak, fifeak esaten diete nire herriko neskatxek, FIFA dela eta. Eta 6ak eta 8ak bitarte gimnasiora doan tribu iriterra da. Jule, zentratu. 4 minutu ditut jolera jeisteko, Angelaren bila. Hemen daude, 5 kako jarri ditut azkenean. Gehiagikeria oro da antifemeninoa, eta gauza bera garratzen da hilearekin. Hile liso, ordenatu eta orraztuarekiko maitasuna, menderakuntza eta segurtasunarekiko maitasuna da. Hile politika. Zeren eta baimenik eta ordenari gabeko hilek izkurroiek ausarkeria hutsa baitira. Hainbeste forma, hainbeste kurba, kaosa, arriskua, segurtasunik eza. Hile liso dunek hilek izkurre baino gutxiago ordainduko lukete hilea seguruak egongo balira. Zenbat presidente zuri hilek izkur dauden munduan, bat bera erez. Zarrak eta burusuiak direlako denak, baliteke. Bueno, oso divertidua zan eta horregatik nire irakurri. Eta gero niretzako ere Juleren ez dakit, ezaguarri badalako eta gustatzen zaizure hile erretos. Hile politikaren agertu da, askotan. Bueno, niri hau amaitzeko gainera, forma eta edukia ari da. Fragmentazioa, ozkotasuna eta artxiboa. Roland Barthesek, la preparación du Goman, que no lo voy a decir en francés, mintegian ala zioen, nire arazoa nola igaro, forma labur fragmentatu batetik,
oharrak forma luze jarraitu batera, tipikoki novela esaten zaiona. Barthez, nire Barthez, bukaerako Barthez, onena, eta la preparación du roman zer esanik ez. Baina neurri batean, aipamen hau erabat estrategikoki jarri dut hemen. Lehen posizioan, erreferente teoriko serio, noski gizonen kupoa betetzeko senyoro pentsalariak ere irakurri ditugula argi gera dadin. Neuk ere formari dagokionez antzeko kezkak darabiltzkit buruan, antzeko alegin bati tankera ematen ari natzaio. Jakitun naiz, novela, tradizio europearrean ulertu deneran molde jakin bat dela. Eta nire asmoa ez da eredu normatibo horrekin bat egiten saiatzea edo aldarrikatzea, ala novela mutantearen transgenero literarioa guztiz baliagarria zait, idazketa moldeak solidifikatzea ez, baizik eta horien mugak behartzea interesatzen baitzait. Berriro errepikatzen dut, tatxatuta hau guztia. Naiz eta ahalegin gehigarri bat den, baina berriro errepikatzen dut, jasota gera dadin badagoela asmo estetiko literario politiko bat, badagoela proiektu estetiko literario politiko bat, gero nire markoa ignoratu nahi badezue eta direktamente, baina zuri ipurditik follatzea gustatzen zaizu bai ala ez, galdetu nahi badidate, ba, ¿qué le vamos a hacer? Bueno, egia esan, ojalá hori galdetuko balidate zuzenean, ojalá asko zerrezagoa litzateke erantzutea, behintzat a estas alturas de la película, baina ez funtsean galdetuko didazue hori, baina askoz modu sotilagoan, hegemoniak hori egin baitezake, bere violentzia autodefentsatzat aurkeztu eta gure autodefentsa violentziatzat. Eskerrik asko, eskerrik asko existitzeagatik, idazteagatik eta laguntzeagatik hobeto pentsatzen, hobeto bizitzen eta gainera divertiarazteagatik prozesu horretan. Uste gauza asko ite dituzuela batera. Mila esker Uxu. Eskerrik asko.